Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Bestaz Besta programara. Gaur kontan Zugarramurdi izan da gure helmuga. Eta horretarako frontoi aukeratu dugu. Izan ere gaur izanen dira parako final eta semifinalak. Horretarako bai Etxalartik, Urdazubi eta Zugarramurditik etorri dira jokalariak eta dagoeneko berotzen daude partido goxua eta gogorra izango dena prestatu eta irabazteko gogotsu bai daude. Beraz, partidoekin gozatu nahi baduzu ez, zatozte gurekin.
Ramontxo Randonea eta Xabier Etxarte izan dira gaur kontan irabazleak eta hementxe ditugu, zer moduz? Bai, eta partida aski zaila, eta bai. Gogorra intzaizue? Bai. Gibelekoa eta aski hona zen, eta benen Xabierrek atxiki du partida, eta hortako irabazi dugu. Bueno, bikote bezala onditzetan haitu zate elkarrekin? Lehenbizko aldia. Eta bazagon filina ongi moldatu zate da nola? Bai, izautzen du pixko lehentxiotik eta bai, ongi moldatzen gara. Bueno, onditzetan pilota atzera gaten zen, da intzinekoa lasaitxago ibilizate da nola? Ez lasai gaitu, ez, eta partida guzia horra izan da, guetako, bai. Eta normalian egin duzuen aurreko partidua baino hobia izan da gaurkoa edo zer sensazioekin gelditu zate? Ez, niretzako makurregua. Makurrena? Bai, ostra, nerviuk. Orduan intzaizuela pixket urduri pastu duzuna? Ni bai. Bueno, alare irabazi duzue, eta orain konten ospatu beharko duzu Zugarramurdiko bestetan. Bai. Lemixik aperitifa, bat, gero afaria eta gero besta. Formal itxera, Hemen bakotxa beri egin behar du ez. Bai. Eta ez, besta eginen dugu, Zugarramurdin giro ona egoten daola bestetan ta? Enaiz inoiztan do. Zu baten eta zu bai. Bai. Ia da inak aski itxu, eta bai, eta aski besta goxuatie eta gostura iga, bai. Zenbat? Batzuekin, eta bai gerotak gehiago, haikoa elgarrekin, eta ongi, bi egiendako ongi, ez? Bai. Earki, eta zenbat bikote apuntatua zineten torneo unte? Ameka uste dut, intzituzten bi grupo, bat 6 parejako eta bertzia boskoa. Bueno, orduan konten, ez? 3. postua lortuta, igual nahiago lehenengua baino, Hombre, konten izapelakin gustorago, mina, bueno. Urrengoan seguro. Bueno, 1000 esker biei eta ongi pastu, Eskerrik asko. Ega, jo. Manu Soto eta Kai eta Gerre ere ikaragarri ongi haitu dire, baino 4. postuen gelditu behar. Zer moduz? Ni ongi. Bueno, nola ikusi zuen gaurko partidua, gogorra izan da edo nola? Gorra. Azkenean bestetan nabari da, ez? Ez da egun normaletan aitzia bezala. Ala. Eta non ikusi duzue partidua hola zaienian edo atzian, aintzinean nola ikusi duzue? Bueno, denetan gaizki ez behar den bezala joara, beraz. Zaila antxenean, zailak ibilean, beraz. Ez gara ongi hasi, beraz. Gaur gogor eta hola pixke sentsazioa arraruak. Heldu gara jorastera, gustura, ongi pasatzera eta hori da helburua. Orden importantiena disfrutetzia, Ala, bai. Bueno, jendeak animetu datzue, txalo beharra bota datzue eta hoi ere pollita izeten da, Apeita. Bueno, eta gero ze ospatuko duzu pixket hola gaurko egune? Bai, gaur gauan badu afaria pilotan aitzen garen guztionen artean, montatzen gara 25, 30 bat, afaltzen dugu orkatjalinen eta jauz, ongi pasatu, beste elkarrekin egin eta hori da helburua. Ederki, bueno, disfrutatu jaiak eta 1000 esker handit. Eskerrik asko, mila esker zuei.
Mikel Zenoz izan da bere bikoteakin batera gaurkoan irabazle eta hementxe dugu, zer moduz, Mikel? Ongi, gustora. Bueno, nola izan da partidua, nola bizitu duzu? Bueno, bero, kriston berua, eta bueno, hasieran pues, estutu digute pixko bat, eta bueno, gero hartu dugu bentaja pixko bat, eta bueno, gero ere berriz estutu digute, eta bueno, azkenin guretako. Halere, bueno, beti distantzia bat mantendu zibilizate eta aintzineko aldian ere gogor mandiozu. Bai, bueno, aldenean saiatu, eta azkenean delanteroa saiatu behar du, pixko bat, bai? Bueno, egon dire antxe jokua aintzinean pite eta atzean ere bai, non kusten ziruen nola bazagola indar gehien kontrarioen artean? Bueno, gibelean, azkenean berak dominatu du fase haunitzetan, eta bueno, nik intentzioa zen eman gibelera, eta gero aukera balimazagon bukatu, eta... Bueno, orduen gustora ibilizate? Bai, gustora. Bueno, txapela ja etxera ganen duzu eta gaur ospatzeko ere aukera izinde? Bai, gero afaltzera, palako kuadriakoekin, eta gustora, bai. Ederki, bueno, disfrutatu eta mil esker handiz. Zuri, bale, aio. Xebero Galarregi eta bere bikotea bigarren postuen gelditu dire, baina ederki haitu dire eta hementxe dugu, zer modu Xebero? Bueno, hemen inalaginto, eta bueno, ezkinen atope haitu nahi duterran denborare bizerdi heldu da, eta Beru handitz. Beru handitz. Bai. Eta orden ez da zuen eguneko partido berena izan? Ez obena. Bueno, man behartzen, pilotare etzen ikaragarria, nahi duterran aukeratu dugu pilota man behartzaiona, eta hori man behar bali mazaio, indarra gero eskatzen du, eta... Motel xamarra zen pilota ez da? Bai, pixa bai. Eta ez duzu aukera gero partida erdien aldatzeko edo erabaki duzu ja hobezela? Ez, hori iten du bien artean, bitalen artean, eta hola kitxo. Hola da. Alare gustora haitu zate, disfrutetu izue? Bai, haitu bestetako, hola da, eta txapelketa polite izan da, eta finala, tokatzen du, bat behar du galdu, eta bertzei da eta... Bueno, bigarren postu ez dago bat gaizki. Bueno, gaina, animoak eta frontona bisitu duzu ez da? Bai, pixkat bisitu du, bai. Frontonare elegante zen, eta herritarrak eta animatute pixkat, eta... Goxuan ordu. Bai, goxuan. Eta gero, besta pixketere inen duzu? Guai inen du afari bat, eta denen artean, haitu gaena txapelketan, eta gero, ikusiko du. Arki, bueno, disfrutatu gaurko egune, eta hurren gurtian, berriz ere finalera llegatzen. Suerte pixatit baldu. Venga, aio. Partida bixi eta boitek bizitutugu, kusitugu frontona goiti batu dute, oiuk eta animoka, eta dagoeneko bi partidu hauek ikusi eta gero, etxera gateko orduera llegatu zaigu. Plazerra handi beti izan da Zugarramurdin egotia, baino agurtzeko ordu ere badugu dagoeneko. Eta zui badakizue, berriz ere bestaz besta ibiliko gara, eta hainbat xokotan, hainbat gauza erakusteko gogoekin. Beraz, gurekin egon nahi baduzue, piztu Xaloda Telebista eta antxe egonen gara. Bertze bat arte eta ongi izan.